euskartean euskaraz. Euskaltegin, zenbat egin, herri beran euskaraz egin dadin. Idatzu erakusten denak ikastera, Nafarroa herri beran euskera lantzen. Euskaltegin, zenbat egin, herri beran euskaraz egin dadin. Iñaki eta Jaime, Josue Goioan, Aitona izeba, aitaren doa. Bi euskaltegitan denak elkartzen dira mintza praktiketan. Euskaltegin, zenbat egin, herri beran euskaraz egin dadin. Eremu euskalduna dute izendatua, denon indarrarekin euskaldunua. Euskaltegin, zenbat egin, herri beran euskaraz egin dadin. Ika, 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 korrika! Ika, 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 korrika! Euskara zabaltzera, denoka ekara, gorputza mugitzera, goazen korrikara. Euskaltegin,